Ia, zer dira txirritak. Dozena bat bertso nahi dituzte jarri, jairetan kantatzeko entretenigarri. Nere publikazioak izango sarri, alabantzak emanaz zenbait neskazarri. Eskazar batetatzen hasi naiz lekuan, izan ere gamako ponika zeuan, humil eta selito hitz egin genduan, baina guzo guztiak ez dira munduan. Izketan hasi ginen bilak gozo, ezkontzeko mandatu egin diot atzo, lehiotik aluzuma matari atzo. Ama preparatu zeida zerrez bertia, lehenbiziko jua. Zere familiari jarrezbeto zendu, inozente daudenak ez ditezen galdu, dirutruka alaba naizen duke saldu, lehenago erozturik ez altzaio azaldu, nire jakinduria harira hartzen zen, erraztara uste duzen baitek ezkontzen, promeso bat eginda ez bazera gotzen, lanak izango dira zurekin konpontzen. Beste fama, beste sinistatzen aiziak darama, zuen bastarrian egitia dana, izan liteke baina ez den usten ama. Esan bihar derdene borondatez, ez banago ilulotzen griluz edo jatez, ezkontzeko ideak banituen ustez, ardua binkatzen detandriaren parte. Horra amadi bertso oraingo herriak, bere arregaiaren txirritak jarriak, eman dizkitin disgusto, ikeragarriak. Negarregin lezake ligatik karriak, negarregin lezake ligatik karriak. Negarregin lezake ligatik karriak, negarregin lezake ligatik karriak.